Ikasturtean zehar, Ibarrako udalak hainbat ikastaro antolatzen ditu. Eoziriak, pintura, zahar berritzea, egurtaia eta eskulanak. Bertako emaitzak ikusgai jarri dituzte Ibarrako kulturetxean. Ostegunean lanen protagonistentzat zabaldu ziren ateak, eta ostiraletik uztailak 7ra bitarte gerturatu nahi duen ororentzat egongo dira bertan. Hemen da urtero egiten dugu kultur tailerretako parteidek egiten dituzten lanak urtean zehar, erakusteko modua izan dezaten eta urteroko hiru astetan edo ikusgai jartzen dugu herritarrak ikus dezaten zelan egin duten urtean kursuan zehar. Egia esan kursoak bete egiten dira eta urtez urte pertsona berdintsuak ere badabiltzala seinale gustoa daudela eta elkargune bat bezala ere zeia kuadriak eta inda dauzkate urtez urte aitu dielako elkarrekin bai. Normalean 7-8 eskatzen dizkigue, aurten egon geha 8 justu, beste urtetan 10 batea iritsi geha eta 12 topea daukau bintzat, klaseko lanak iteko edo espazioa daukalako. Altzari generalen eta batzuk metala da behira biltze du, baina gehien bat bakoitza bere historia jarraitzegu. Batzuk egurra nahi dute landu, segun eta egurra ona balin bada garbitu eta hoi mantendu, beste batzuk pintura mantentzen due. Azken finean da garbiketa eta itxuraldaketa. Agian gare baten gehiago botatzen ziren gauzu zakarretara, orain gehiago aprobetxatzen dira? Bai, zakarretan ibiltzen geha bilaka, eta arazo handi bat daukaude bai. Zeberez pipia daukaten gauzak ezin ditugu ekarri, gutxi balin badaukate, saiatzen geha tratatzen eta diena. Baina arazoa daukau, ze berez tratatu ekarri behar ditugu. Eta posible izango balitz, beste alternatiba bat aukitzea hemen lantzeko, askoz gauza gehiago ekarriko genituzke. Zudu zutalderik handiena, jendetsuena, eta nolako ikaslea dira, ondo moldatu aldira? Bikain, denak aprobatu daude. Zemat izan dira? Pues dira, 16. Bi taldetan, 8 eta 8 hola etortzen die bai. Eta zelan egiten dituzue? Dena izaten da orratza lana, eozirik, eta pixiko dena horrela joten da, bai, ez dakit, ikusten duzunaz, intentzen duna pixiko badak izan kostatzen diren gauzurik. Baina dakigunez zuek klaseak emateaz gain, azokatara ere gerturatzen zarete zuen postutxoarekin, ez? Bai, joten gara. Lengua astean, Lizarrara joan ziren, ni ez negoenan, baina pena, gero euria pilo bat intzun, ezinezkoa. Baina beti joten gara eta espezial pasatzen dugu, usongi, bai. Berez izango da ikasleentzat ere, beraien lanak horrela erakustea inguruan, ez? Bai, noski. Eta gero toki horietan batzuk ikusten dut guk bestenak guriak. Eta ikzu errepolitia zaten da. Gure ale dutzen zaigu, Horain herrian arrotasunarek ikarri dituz, ez, erakusketan? Bai, noski, eta ikusten duzu, hain denak oltsen buelte.